Bale, kuadria, zein da gaurko plana? Gaurko plana itzela da. Nafarroatik gatoz, batzuk Iruñatik eta beste batzuk Lizarragatik. Beasaindik, Gipuzkoatik. Zeinek irabazten duen eta zeinek jokatzen duen ondoen, horrek euskilo asolari. Abestu eta ondo pasatzen. Genozidio batean bi urte junta gau. Honek gizaki gisa kolpatu egiten nau. Elkartasuna denez lege eta arau. Galtzailerik ez duen partidua da hau. Trarai, lararai, lararai, partidua da hau. ابكي غروب النوم ابكي لآخر يوم ابكي لآخر يوم Palestina askatu. Leotegi Bilbao Jacinta Gandiaga
muchas gracias. Very, very happy. Thank you. Eskerrik asko guztioi deialdi honetara etortzeagatik. Guretzat federazio bezala oso garrantzitsua da. Uste dut mundura eman dugun irudia ikaina eta izugarria izan da. Así que eskerrik asko eta itxuge. Izan da hunkigarria, jendearen erantzunara izugarria, eta bueno, hau Euskal Herria Palestina hau egituko da danan buruan eta bihotza.